Bravo! Serbiaren hiburua Belgrado da. Jugoslavia zena desegiteagatik sortu ziren 6 estatutatik bat da. Azalera 3.222koa da, eta bere biztanleria 1.576.124koa da, eta bere dentsitatea 498koa. Serbiaren mugak. Hegoaldean Bulgaria eta Rumania daude. Iparraldean Moldavia eta ekialdean Montenegro eta Kroazia. Serbia Europako hegoaldean kokatuta dago. Klima. Serbiaren klima kontinentala da. Neguan hotz handia egiten du, eta udaran berriz beroa. Urtean zehar euri asko egiten du. Hegoaldean menditsua da. Dinariar Alpeak mendebaldean, Sar mendiak hego-mendebaldean eta Balkan mendiak iparraldean. Ibai. Danubio ibaia eta horren adarrak Tin eta Morava igarotzen dira Serbiatik. Serbiako pertsonairik ospetsuenak hauek dira, Novak Djokovic eta Darko Kovačević. Historia. Bi aldi nagusitan bereiz daiteke Serbiako historia. Erdi Aroa eta Turkiaren mende eman zuen garaia, eta independentzia lortu ondorengoa. Serbiaren ekonomia nahiko aurreratu da. Naiz Jugoslaviako gerra geroztik langileen 10% ari zen normaltasunez lanean. Eta langileen erdia lanik gabe geratu zen. Serbiaren dirua euroa da. Vale.